Hitzordu berezia egon zen iragan larun batean Amurrioko frontoian. Iker Larrazabalen estreinako partida izan zen herrian profesional gisa. Amurriorrak ez zuen Aimarro Laizola eta bere bikotea garaitzerik izan, baina maila ona erakutsi zuen norgehiagokan. Oso zaila da irabaztea Aimarri, pilotari oso ona delako, baina partidu ona egin dut, uste dut, eta hurrengora artea ber irabazi behar dut. Hasi gara oso ondo, igual irabazten, gero azke txampan igual fizikoagatik eta fallo tonto batzuekin ja irabazi digute. Segi entrenatzen, alden guztia, hobetu aldudan guztia ere bai, eta ja partida jolastu eta jendea ere bai etorri alden. Falta arraroa da, ez egotea inork frontoian, entzait arraroa eta espero dugu beste partidu batzu jolazta hemen eta jendearekin ja. Azteko esperientzia arraroa, ez bai da publikorik egon, oso arraroa izan da frontoiaia isiltasun osoan aurkitza, baina polita azkenean gertuko jendea herrian jokatzeko aukera izan duelako, eta pena ezin izan duela Amurrioko jendearen babesa sentitu momentuan bertan, baina nahiko ondo egon dela uste dut. Duela urte terditik ona edo hasi nintzen profesionaletan epaile lanak egiten, eta esperientzia ezberdina, baina gustora. Batzutan presio hori nabaritzen dudala, azkenan eliteko kirolariak direlako, eta azkenean ezberdina da, orduan ardura puntu bat sentitzen duzu. Baina, gero ez da lasaiago eta gustorago. Gaurko partidu nik uste, azkenen nahiko politia atere dela, hasieran berak aurretik ondia, biek oso ongi jokatu dute, eta hor gero erditik aurrean nik uste, gu gehiago dominatu duela, nik tanto bukatzeko garaian asmatu indut, eta azkenen irabazten dugu. Nik uste, importantena Ikerren kasun debutatu berria, eta normalan ez dela, hasieran pixka partidu irabaztea eta koste egiten da, baina importantena gaia ikaragarria daukila, niretzat behintzat hemendik urte batzutara figura handi bat izango da, zertik nire ustez kualidade guzti dauzki, postura guzti manegatzen ditu eta importantena badauki, ez ikasten ez den hori, eta nik uste oso pilotari gutxi geukitzen dutelo adin horretan, niri behintzat ikaragarri gustatzen zit, eta ni nire aldetik gane, niretzako politia pilotari gazte baten kontra jokatzea.